Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Mendiko Aitona. Geldi, Politoriz! Egunon, Heidi, zer zabiltza horrengoiz? Ez zinen oetik eroriko. Izebaren zain nago. Izeba deteren zain? Egunon, Tomas, zer moduz? Betiko moduan, ze gertatzen da gaur? Ezerrez, erriskara igo behar dut, Heidi. Maien feleraino eramango zaituzte? Mil esker oso etxegina zara. Ez da ezer emakumea. Ederki, tira, Heidi, buruzapia lotuko dizut eskaltzeko. Beroak nago. Izerdiak ez dizu kalterik egingo, ez askatu. Arre, Politori, bagoaz eta... Tira. Aizuen eskak oso goiz jaikizarete erriskara joateko, zer da, jaiduzue edo festaren bat behar bada? Ez, Heidi Aitonarenera eraman behar dut. Zertara ordea? Angel ditzera, lan bat aurkitu dut Frankfurten eta zoritxarrez ezin dut neurekin eraman. Hementxe. Han zeramaten Heidi txikia. Etzekien artean ze gertatuko zitzaion. Gurasoak hil zitzaizkionetik, izebadeterekin bizi izan zen. Eta beti pentsatu izan zuen, izebadete zuela senide bakarra munduan. Baina behin izebak, agure bakartita erretxin bati buruz hitz egin zion. Aitona omen zuen agure bakartiura, eta almizeneko mendian bizi omen zen. Aitonak zen olako itxura zuen galdetzean, ez zion inork erantzuterik izan. Urteak ziren da ez zuela inork ikusi. Arre! Heidi, zer egiten duzu hor? Zatoz berehala. Presaka gabiltza, Heidi.
Sentitzen dut, hemen utzi behar zaituztet. Mil esker, asko lagundu didazu. Heidi, zertan zabiltza orain? Ura probatu nahi nuen hotza dago. Agur, Heidi, zaindu zeure burua. Aur gaxoa. Batetik bestera darabilte, hori bizimodua. Arre! Ezin zara pixka bat bizkorrago ibili? Heidi, berriro gelditu zara? Ez zaitez horren motela izan, umea? Ai, ai, ai. Heidi, bizkorrago ibiltzen ez pasara ez gara sekula iritsiko. Zer duzu, nekatuta zaude? Noiz iritsiko gara. Gorago dago, begira, Heidi, ura da Dorfli, han jaio zinen. Non? Han jaio nintzen ni? Elizako kanpaiak dira, guazen, Heidi, mugi gaitezen. Jainko maitea, dete zara? Egunon, Sartu netxo batez. beste egunen batean presaka gabiltza. Dete, hau ustekabea? Egunon, Aspaldi elkarrikusi gabe, herrikoek diote lanean hasi zarela. Frankfurtera noa, laster. Bai, eta zurekin daramazun neska politori alaba duzu? Ez dut seme alabarik, Heidi da. Heidi, eta nor da ba Heidi? Adelaidaren alaba, aizpa zaharrenarena. Ezagutzen zenuen? Kaixo, Dete. Kaixo, Taneska txikia? Adelaidaren alaba omen da oso polita da, ez da? Orduan zu? Heidi txikia zara? Zertan zabiltzate gaur herrian? mendira bidean, gora eraman behar dut, Heidi. Zaharraren gana? Etzenuke aurgaxoa gure petralorren eskuetan bakarrik utzi behar. Ez dut beste aukerarik. Lanon bat aurkitu dut Frankfurten eta orain aitonaren zaintzapean gelditu beharko du. Zer? Aurra utzi behar diozula? Ume gaixoa hori zoritxarra. Ez da egia izango Dete, ezin liteke. Alaxe daba. Urteak dira, agure petralori ez dela herrian agertu. Ez dugu aspaldian ikusi, igandetan ere ez da Elizar etortzen. Auskalo zer duen agureak buru barruan, ze egiten ote du mendian bakarrik. Auskalo bai? Dete! Itxaron pixka. Presakan abi, agur! Alako neska polita, gora eramatea ere. Egia osoa esan ote digudete? Erotu zara, dete, ala zer. Bosta xola niri zer diozuen, neskaren aitona da eta bere txanda da. Ez dago ura bezalako gizonik inguruotan, ez da ala. Urtean behin ikusten dugu agurea. Eta ez du gutako inorekin hitz egiten. Hangoian ez da giro, ez? Nork emango luke bizitza osoa, bakarrik hor nonbait mendian galduta txabola batean. Ze mutiko lotxagabea. Txukuna utzi zaitu, min hartu duzu, Heidi? Ea utzi ikusten.
Dete! Heidi itxaron! Aur gaixo, jartzaitez bere tokian. Ziur nago gainera aitonak ez duela hartuko. Zu berriz ere, barkatu lehengokoagatik ez zintudan uretara bota nahi. Elurtxo! Non zaude? Elurtxo du izena. Aizu, itxaro idazu ez diot zure antxumeari minik egin. Ta zer? Gainera ez da nire antxumea. Arraio tximista. Ai. Ah! Ziria sartu dizut. Itxaron! Hauntzoiek guztiak zureak dira? Bosta xola zuri! Dete, pentsazazu ondo Heidirena. Zarrak ez du jakingo zer egin aurrarekin, ez da ondo moldatzen inorekin. Laster ohituko da saiatu besterik ez du. Oh, Heidi? Heidi! Antxe dago! Pelloren atzetik dabil lasterka. Pellok ondo zainduko du. Heidi ohituta dago bere burua zaintzen, berehala ohituko da mendira. Hala izango alda. Heidi txiki xamarra da oraindik. 5 urte besterik ez du. Ezin dira aurrak horren erraz leku aldatu. Ezin dira altzariak balira bezala erabili. Tximista, gaur arte ni nintzen bizkorrena. Ba orain, ni naiz bizkorrena. Nora zoaz orain? Txabola zarrera,
bizi naiz! Zer, zaharrarekin bizi zarela? Bai, gaur hasita. Ez dizut sinesten, agurea bakarrik bizi da. Haze aurpegia jarri duzun. Aizu esaidazu egia, etzara beldur. Beldur zeba. Ez dakizu ezer. Aztu, Zegiten duzu horren beste hauntzekin zureak ez badira. mendira igo eta zaindu egiten ditut. Zegiten dutean. Ez errez, jan besterik ez? Besterik ez? Antzori nirea da, txakurraren lana egiten du. Hango etxetxo hartan bizi zara? Bai, antxe. Bizkor ibili beharko dugu eguzkia gorantz datorreta. Tira guazen! Bai, ederki! Alaxe ezagutu zuen Heidik Pello hauntzaina, eta laster egin ziren adiskide min. Pello kondo ezagutzen zituen mendiak, eta Heidi izugarri poztu zen horrekin. Bueno, kontuan izan nik esandakoa. Heidik eluke mendian bizi behar zurekin gelditu behar luke. Ondo segi. Urren arte, Barbel. Izebadete! Itxarri dazu, hemen nago! Heidi, zer zabiltza? Zer egin duzu jantzi guztiekin? Erantzi egin ditut besterik ez. Jantzi itzazu berehala. Zer montre gertatu zaizu? Izugarrizko beroa nuen eta kendu egin ditut. Xelebrea zara gero. Heidi. Pello, izan txintxoa eta jaso jantzi guztiak. Sentitzen dut, baina ez dut astirik. Behar bada orain bai baduzu astirik. Niretzat! Zuretzat arropak jasotzen badituzu. Berehala egingo dut! Zurekin noa! Ez da pentsatu ere. Kito! Tori! Aizea bezain bizkorra. Hantxe dago Aitonaren etxetxoa iritsi gara? Aitona iritsi gara! Kaixo, Aitona! Alde. Hemen gara. Kaixo, zuzara Aitona zarra? Horixe bera. Eta norekin dut hitz egiteko orea. Nirekin. Izerdi patxetan nago. Hau Heidi da, Aitona, zure biloba. Behin bakarrik ikusi zenuen eta orduan aur txikia zen, jaio berria. Berandu ator. Zeri begirago. Oa airean eta eramaitzak hauntzak larrera. Eraman ireak ere. Itxara! Zu gelditu hemen etzaitu ezertarako behar, Heidi. Bueno, dete, ze nahi duzu? Arrazoiren batengatik ekarriko zenuen umea onaino. Zagutzen zaitut. Nik ezin dut aurrerantzean zaindu, zurekin gelditu beharko du. Ze? Nirekin? Bai, ez dut beste aukerarik. Azken 4 urteotan Heidi zarduratu naiz, baina orain zure txanda da. Azken batean zure biloba da. Itxaron pixka bat, esango didazu favorez, ze egingo duen ni bezalako gizon zahar batek mendian, bakarrik, halako neska txikiarekin. Lasterik hasiko duzu, Aitona. Berdin dio gainera bada orduazu neska txikia zarduratzeko. Heidiren gurasoak hil zirenean urte bete zuen, gaur egun 5 ditu. Bada garaia zuk neska txikia zaintzeko. Zeu zara azken batean Heidik duen senide zuzenena. Heidi zure semearen alaba da, etzazu ahaztu. Eta umea zarduratu nahi ez baduzu, egizu nahi duzuna, baina jakizu zeure erantzukizuna dela ni joan egingo naiz eta oso bihotz gogorra duzu, ez duzu behin ere aurraz galdetu, ez duzu ezer jakin nahi izan.
Argi dago ardura zurea dela orain eta onartu beharko duzu. Hemen goian bizi zara eskutaturik eta ez duzu inorekin hitz egiten. Auskalo zergatik egiten duzun hori, nik behintzat ez dakit. Nahikoa da! Ixo! Etzazu ezer gehiago esan, zoaz etorri zaren bidetik. Eta ez zaitez gehiago nire etxean azaldu, ez dut txorakeria gehiago entzun nahi. Alde hemendik, utzi umearen gauzak eta ospa. Agur, Heidi. Zaindu zeure burua eta mesedez saia zaitez ulertzen. Honena izango da. Agurri zebadete! Arraioa, ohitu beharko dut, zehar remedio. Heidi orduantxe konturatu zen, etzela horren erraza izango aitonarekin bizitzea. Zergatik ohitu behartzuen ba aitonak? Ezin zuen besterik gabe besoak zabalik hartu? Ezin zuen Heidik bezala hasieratik maitatu?デーテおばさんと別れて山に残ったハイジは見るもの聞くものがすべて目新しいので心がウキウキと弾んでくるのでした。でも気難し屋のおじいさんはデーテおばさんが山を降りてからも相変わらず不機嫌でした。ハイジはそんなことにはお構いなく一人で干し草のベッドを作ったりペーターや小ヤギのユキと外を走り回ったりしてはしゃいでいます。来週はおじいさんの山小屋、お楽しみにね。Dira zure ondo